Ba ez dut ulertzen. Zeni oso pertsona autonomo izan naiz beti. Kotxe gokarneta, 18 urtekin atean nun. Eta gero, unibertsiadien pixuketekin bizen nintzen. Eta herrira bueltan nintzenean, bakarrik nintzen, pixu harta bizitzea. Plan asko ditut bakarrik. Mendira bakarrik. Zineare bakarrik. Zenbat eguneko menu, janota intuten nik. Bakarrik? Eta sai hau, saiatzen naiz. Ose, bakarrik, enaiz aldatzen. Ikusten, enaiz aldatzen. Zurire iguala gertatzen daizu. Bale. Baula zaitu ez eusten hon, ni bakarrik nintzela. Zuke zure buruekin plazerra lortzeko bide desberdinak ezautu nahi baituzu, bakizu. Lardaiska, sexu, genero eta bikote aholkularitza zerbitzura jo leikezu.